Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera gaur itsasontzi batean egon behar genuen, baina mentxe gaude gure laborategian. Izan ere, gaur ekainak 8 ozeanoen mundu eguna da. Ozeanoa gure bizi iturria da eta gizadiaren eta lurreko beste organismo guztien mantenua. Ozeanoak planetako oxigenoaren 40% izten du gutxienez, lurreko biodibertsitate gehiena hartzen du eta mundu osoko 1000 milioi pertsona baino gehiagorentzat proteina iturri nagusia da. Gainera, kalkulatzen da 2030erako 40 milioi langile inguru egongo direla ozeanoekin lotutako sektoreetan lan egiten. Hala ere, bere onura guztiak gorabehera, inoiz baino laguntza handiagoa behar du. Arrain itsas espeziea handian 180 murriztuta eta koralezko arrezifeen 150 suntsituta, ozeanotik berreskura daitekeena baino gehiago ateratzen ari gara. Horregatik, aurtengo egunaren leloa berrirudikatu da. Tira leloa berrirudikatu balin bada erabildezagun irudimena, ozeanoa adibidez ez dakit, Artikoan gaudela irudikatzeko. Badakizue gaur eguzkia 24 orduz egongo dela ikusgai zirkulu polar Artikoan, gauerdiko ilargia deitzen zaio fenomeno honi. Urtero ekainaren 8 bueltan, udako solstizia baina pixka lehenako gertatzen da. Zehazki zirkulo polar artikoaren iparraldean dauden eskualdeetan gertatzen den fenomeno bat da. Lurreko ardatzaren inklinazioa dela eta aste batzuetan edo baita hilabeteetan ere, eguzkia ez da ostertzaren ezkutatzen barkatu, horrek esan nahi du gauerdian eguzki argia dagoela oraindik. Eta ozeano artikoarentzat oso garrantzitsua da. Aste hauetan zehar etengabeko argiak benetako bizi eztanda eragiten du. Fitoplaktona biderkatu egiten da argi ordu luzei esker, eta horrek zooplaktona, arrainak, itsas hegaztiak eta artikoko ugaztunak elikatzen ditu. Like this, hold me like the pebbles in your hand, initials in the sand, yeah, summer isn't over yet. Skinny dipping with your heart out, it's my favorite part now, we ain't gotta tell no one. And never ending midnight sun. 24 orduz egun argia. Ez dakit bada interesatzen zaidane ekainaren 8 hain luze izatea. Soilik efemeride tristeak topatu ditut. Bai, entzun hau, gaurko egun ez duela 82 urte, Maria Josefa Sansberro atxilotu zuten naziek erresistentziako kide oihartzuarra. Maili gisa ezagutzen zena. 1885ean Oiartzunen jaioa 2 urterekin joan zen Senperera eta 1928an bigarren ez ezkondu ostean hotel bat gobernatu zuen Larrungo Magalean bere senarrarekin. Neguan, bezero faltak eta estutasun ekonomikoek bultzatuta kontrabandoan hasi zen bidasoaren alde batetik bestera. Eta esperientzia hori baliatu zuen 1936ko gerratik iesean zirenei muga gurutzatzen lagundu eta babesa emateko. Bigarren mundu gerra hasi zenean gauza bera egin zuen naziengandik iesean zirenekin eta nazien eremuan eroritako abiadore aliatuekin.
Inguruan muga igarotzeko ziren sare guztiekin kolaboratu zuen, atxilo hartu zuten arte. Alemaniako Sachsenhausengo kontzentrazio esparrura eraman zuten eta bertan hil zen azaroan. Behin zurekin eman nituen arratsak aberriak giltzak ta zalantzak neurekin doa neure gogoa edo nora maleta honetan. Banik beste emakume bat aipatuko dizuet. 1913ko ekainaren 8an gaurko egunez baita ere jaiotako Emily Wingom Davidson ekintzaile sufragista ez jaiotako ez barkatu hil egintzen gaurko egunez Ingalaterran. Egun batzuk lehenago emakumeen boto eskubidea aldarrikatzeko egindako ekintza batean zauritu zen. Zaldi lasterketa batean erregearen zaldiak harrapatuta. Hil arte hainbat ekintza egin zituen emakumeen boto eskubidearen alde eta 9 aldiz izan zen espetxeratua horregatik. Azkenean ideia horien alde bizia ere galdu zuen. Haren hiletan 1913ko ekainaren 14an antolatu zuen sindikatuak 5.000 sufrageteko prozesio batek eta 100 gizonek hilkutxa lagundu zuten eta 50.000 pertsona bildu ziren Londreseko kaleetan zehar prozesioa ikusteko. We're clearly soldiers in petticoats, dauntless crusaders for women's votes. Though we adore men individually, we agree that as a group they're rather stupid. Cast off the shackles of yesterday, shoulder to shoulder. Bai, tamalez, nik beste heriotz bat aipatu behar dut. 1983ko ekainaren 8an uztapide bertsolaria hiltzen oihartzunen. Deba eta Zestoa artean dagoen uztapide baserrian jaioa, Manuel Olaizola Urbieta zuen izena eta bere garaiko bertsolari onenetakoa izan zen. 3 jantzi zuen bertsolari txapelketan nagusiko txapela. Bertsolaritzari sekulako ekarpena egin zion, ohitura mantentzeko lan handia eginez, 2 bertso bilduma eta autobiografia bat plazaratu zituen. Gerra ondorengo aroan, Basarri eta Lasarterekin batera bertsolaritzaren izan nagusia izan zen. Bertxotan hizkera garbikoa eta arrazoi argikoa izateaz gain, edozein egoeratara moldatzeko aparteko doaina zuen behatzaile Zorrotzonek, joan den mendeko bertsolaririk maitatuenetako bat izan zen. Akit gaur bioz gaxo bat, astindu behar dedala. Ai uztapide barka zaidazu, zu aitatzera noala. Burutan hartu dedan lan ontan, jenkoak argin ezala. Esan nahiak agerditzadan, sentitzen dedan bezala. Ez dakit zer dan zuri nigaitik, gogora datorkizuna. Nik ez bai dauzkat ondo badakit, zure aztata zentzuna. Alarik ere bada gauza bat, onartu behar dezuna. Maitagarria ez banaiz ere, maitalezu arnauzuna. Baina noski dena ez da tristea izango, unkitzeko moduko efemeride bat topatu dut eta nahiko gertukoa gainera. 2013ko ekainaren 8an gure esku dago ekimena aurkeztu zen eta urtebete beranduago 2014ko ekainaren 8an Iruña eta Durango batu zituen gizakatea egin genuen. Ekimena aurkeztu zutenean 50.000 lagun bilduko zituztela iragarri zuten, elkarri eskua emateko eta urtebete geroago kopuru hori 3 izu egin zen.
150.000 pertsonak baino gehiagok hartu zuten parte ekimenean eta 2.500 voluntario behar izan zituzten proiektua antolatzeko. Zenbakiak izugarriak dira, 123 kilometro eta 27 udalerri batu zituen gizakateak, baina 120 herritan sortu ziren erabakitzeko eskubidearen alde gure esku dago ekimena bultzatzeko lantaldeak. Zara dioen bezala ura bere bidean doa Goi mendietako urxirripa kanpo emaliz ibaitu da Garik ez, jarri gure utzi libre borondateak elkartzen gaitu herri izan nahiak hormak eta resiak ez ditu Iak tente jartzen dizkida beste honek, Kirmen Uribek idatzi zituen hitzak eta Inaute Lorrieta eta Kepa Junkerak jarri zuten musika. Hori bai, moldaketak Jose Rasenperenarenak dira. Eta hotxak denak identifikatzeko gaizarete? Erramun Martikorena, Antion Balberde, Anje Dualde, Amaia Zubiria, Gonzal Mendibil, Arantxa Irazusta, Pantxoa eta Peio, Esianeko Fran eta Zurine. Ametsa Atzaiuz, Fermin, Valencia, Xabi Solano, Maider Ransa, Mikel Márquez, Aire Aizpak taldeko Miren, Alex Ardui, Jon Maia, Enrique Villarreal El Drogas, Mikel Urdangarin, Imanol Ubeda, Xabi San Sebastián, Ines Osinaga, Rafa Rueda, Dr. Deseo, Aior Arrenteria eta Inaute Lorrieta. Eta ez aztu, Santa Cecilia Bezbatza eta Zarauzko umeak. libre batean Goiuri, June, az gaitezen, beste lagukera bezbatza sortu beharko dugu. Bueno. Irrika Gluten Free proiektua ezagutzera joan nintzen eta Ainara Basolorekin egindako elkarrizketa izango dugu gaur. Puri-purian tarteara izango dugu telesaiak eta pelikula gomendatzeko. Eta Aita Santo Euskal Herrian ibilizteneko aztere arituko gara. Eta beste Aita Santu batek, hau da, Fermin Muguruzak egindako iruzkin batzuen inguruan ere ariko gara. Entzuleok, az gaitezen, ekainak 8 ditu gaur, eta asteleena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuegin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Xabi Arrieta González, egunon. Egunon. Ixilik jonai ez ota broma askotako. Noa Gaztainaga Biarbide egunon. Egunon. Zein den? Bueno, izu, asteburua. Asteburua, gaina asteburua, parrandan ez, mendian egin du min. Hori da kontatu duena. Eneko Iturbe eta mendi egunon. Egunon. Goiuri Zeizarandi egunon. Egunon. Eta izketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 1200 saioa du, goizak 10 eta 22 minutu, ekainak 8, gu hemen 6, urrengo 2 orduetan zuekin. Bat egiteko asmotan ongetorri guztioi. Bai, naiz irratian zarete. Bigarren kafean.
Just yesterday morning, they let me know you were gone. Suzanne, the plans they made put an end to you. I walked out this morning and I wrote down this song. Ba, hemen gure txatean dagoeneko hasi dira jo eta fuego eta luko diego hainbat emezu egunon Zederra Juneren kamiseta. Lasai, oioka, lasai. Gaur Goiure eta June gorriz. Bai. Gorri ezberdinak, Junerena teia kolorea da gehiago. Bai. Nik esan barun naranja zela. Bai. Junena. Gehiago du laranjati. Kameran ere nola ikusten den. Ui, barkatu. Oso redukzionistak zarete, naranja, bestea gorria. Goiurena da bugdo bat. Bugdo argi xamar bat. Gehiegi zahartu gabeko bugdo bat. Eta Junerena da teia eguzkitan urte batzuk pasatako teia kolore bat. Xetasun batzu behar ditu, entzuleak. Entzuten ari zaizkigu eta pentsatzen dut beharko dutela kolore hau visualizatzeko informazio gehigarria. Beltza, gauaren iluntasuna eta ilargiri gabeko gauaren parekoa berriz, Xabiren kamiseta. All Black. All Black. Hemen txesan dute, Zederra Juneren kamiseta, eta nire maite duta, ederra larumatean soinu teknikariko ikastaro egin nuen, mundu digital hortan morgildu, eta gero probat egin genuen soinuakin, eta beste maite duta, Zederra atzozinean Michael Jacksonen pelia ikustea, palomitekin. Gorka, etzari izango pelikula guztia igarotzen duen horietakoa, ez da? Behasainen palomitak daude. Ondago eneko Wally, Xabi kamiseta beltza, eneko kamiseta hori grisa. Grisa txuria dela, no, arena da. Bai. Eneko arena txuria. Bai. Gorka, arte behintzat, bai. Gorka, gauzat esan behar dizut. Ez hartu gaizki. Baina momentu batean, zure favoritoan nintzen. Ja ez, garbi dago. Gaur kamiseta berriarekin etorri naiz, pentsatuz esango dit zerbait Gorkak, ez dago hitz bakar bat niretzat. Horrelakoa da bizitza. Eneko ubali. Ja. Nik uste, eske zuberan dugu, oza, azkeneko iritzizia. Hori da, non dago eneko, goli bezala. Bale, ados, bale. Bai, Noa eta Xabilenago iritsi da. Bai, pixatola arrastaka iritsi deneko, Bai, aulkia hartuta korrika. Bueno, korrika ez, Astebura gogorra izan da, eneko? Nere asteburu guzik maila berean mantentze dira. Bai, pertsona horietakoa zea, erregularra, aldaketari gabea. Aldaketari gabea. Pereza, tiponek, Bueno, nik ez dut esan zen maiatan ibiltzen eiz. Berdin zait, denak igualak balin badia, pereza latza. Guna ido bisitasuna, gaur behin mendira joan eta esgintze bat egiten duen jendea. Bizkat aldaketak. Esan du, mendia zentzen, muño bat igual. Nola joan zinen, nola egin zenun. Bai, edo kalean. Entzuleok, noak esgintze badauka, larten egin zenun. Mendi pikoa da larte, Jo, nintzen, uste behin bakarri juna izela, nire bizitan, eta hau bigarrengo aldia zan, eta uste jen ezela gehiago jongo. Gaixua. Bai, bueno, ondo pasa genuen lagunak. Hori da garantzitsua. Txongatiak cracking zen arte. Ez, ordura arte. Hau aguantatu eta azte buru guztia, atzo goben jo nintzen urgantzita. Horreki pegatzen dio tipa honi. Pegatzen dio tipa honi. Bueno, behintzat helikopteroa eta horrelako gauzak etzen dituen mobilizatu. Horrelakoak ere izaten dira. Batzuk mendian erdi erori eta ja helikopterora deika eta... Lehen osan dut, larun bat gauean, mina zeukala, baina bueno. Eta zintzen larun bat gauean, parranda pixkat? Bai, pixkat. A ber, mina juteko. Bai. Analgesikoen gaua egin zenuen. Ondo dago. Betzan jo, mina. Inigo kamiseta hori ez jarri jeloskor. Bueno, Gorka, jeloskor jarri naiz garbi dago, baina tira. Ze kolorea, zure kamiseta? Menta kolorea. Ez zaio gustatu Xabiri erantzuna. Ez, kontua da, nik menta ez duela kolore ontakoa ikusten. Baina modan kolore honi mint deitzen diote. Ez da egito ondo. Mentazko txikle kolorea esango nuke nik. Nik esango nuke mentazko txikle kolorea dala. Mentazko txiklea gorroto detenez ez dakitze kolorekoa dan txiklea mentazkoa. Noak barre egiten du zen hori asko gustatzen zaio txiklea. Orduan bai, zate guet kolorretakoa da. Bai, ez da? Vale. Ni behin galdu nintzen usturren, hombre, horka ba, kontuz ibili mendian. Hemen esan dute Noa dela Romatet 2.0. Jendea gaizto da dile, June? Naukan oso hasi muituta, osea, Noa sartu gertatuko zela, ez da? Hombre, Noa sartu denean, lehenengo gazta esan diotena. Imanolek esan duan Romatet esan diot, animo bihar Julenekin. Pues oixe.
Ze gauza. Tira, maite duten tarteari asera mango diogu, June Romatet, zure maite duta behar dugu. Bale, nire maite duta da, nik normalean ez ditut maitatzen igandeak, maten ditelako denbora asko gauzi bueltak emateko eta astea urduriegi hasten detelako normalean. Baina maite dut, atzoko igandean ez nuela eduki tarte minimo bat ere pentsatzeko ez ezer, eta normalean bai astea hasierarekin edo gauza berriak astearekin, ze justu gaur zehose berria hasten dut, urduri jartzen naiz. Atzo goizean goiz joan nintzen mendira intxixu traileko argazkiak ateratzera, eta egia dago izosoa pasanuela mendian argazki artean, jende ezagun asko zegoen, gero horrek dakarren lana eukinun garbiketa guztia, 1000 eta piko argazki izan ziren azkenean denera, 500eraino jeistea lortu nun, hortan, eta gero arratsaldean Oiartzungo sortzaile taldeak antolatutako film labur lehiaketaren aurkezle lanak nitun. Orduan iritsi nintzen goizean nahiko goizatera eta etxetik, iritsi nintzen 9:30 etxera eta afaria prestatzen ari ginela konturatu nintzen gaur lan berri bat hasten nuela, astelena ja gainean zegoela, eta, izan zen pixka bat, maite dut, ez naizela orain arte konturatu, eta ez ditela eman denbora urduri jartzeko. Gero ja 9:30 aurrera, negola urduri, baina nahiko nekatutan egon lo hartzeko moduan, orduan, hoixe, maite ditut igande okupatuak eta erabiliera ematen dioten igande horiek. Xabi, zina zure maite duta? Nire maite duta da, normalean, zerbait luze egiten bazaigu, txartzat bezala hartzen dugu ez. Asteburu honei luze egin zait, esan dezakegu ostegunean bertan hasi zela nire asteburua, eta hortik aurrera, egunero afari batekin, goizean jeikitzen ditzen, eta esaten nun, oraindik larun bata. Eta horrela, ostegunean sartu era, eta esan, oraindik ostirala. Oraindik larun bata, eta atzo esan, 6etan jeikin nintzen, jeikiz natu, eta esan, orain lanera. Oraindik igandea. Zer esitu du jendeak hau, udara. Aste burua, ze ona. Gustatzen zaite? Den ondo. Den ondo. Men jendea berburuakin ondo moldatzen da. Ala behar du, ez? Habilidadea. Habilidadea, akaso noak falta izan zuena, larten bera txonkati ez bihurritzeko. Ze berak izango zen? Bai. Zaintzen duten, Tolosatik. No haga isoa, Ez, bai. Ez gaina, nire maite dut azan, erabakitela maite dut, nire maite dut eza, maite dut baten kontatzea, ze pentsatu eta izu, aukerrago izatea zeukala. Honetako ondongo naiz? Espero bet. Ondo nahi dezu egon. Hori egia da. Nibiltzen bazea, muleta gabe, Ez que lehenengo momentutik muleta utzi da ura betetzea jutea. Ura betetzea muleta gabe eta june ez. Torri banitzen honean muleta gabe eta june ez. Eta izu, sorte aukien, erizaba jetxit, kotxen, aukera aukiet. Eta izu, bintzat, bakarrik orkatia bihurritu etela. Austean eukan. Bai. Pero hil. Bai. Okerrago izan ziteken. Bai. Desde luego. Eskino. Zu filosofia hona da. Bai, eta posten gara biziri dagoelako. Filosofia hona da hori. Ondo nago, bai. Zugazta lagunak lagunitzaten, urgentzita atzo. Ondartza eta gero junitzen. Bai. Nera gintziten. Nera bako izan zatiten jumese eta gauen junitzen. Baina, ez da zer gertatzen. Ondo nago, ja. Pixkanaka. Eintzun, bihurritu txonkatila, gero. Asteburu ondo pasa. Parranda bota larun batean, igandean ondartzara joan, eta gero ja. Gero ya zen igual, ja tokatzea. Eta gaur, aurpegi guztiarekin muleta eta bendaje hartuta etorri da hemen errenka lanera. Ez, hori da, atzo zantzite. Nola esa era zarrori... Ez dakitzen bateko zauria, ez dakitzen bateko trapua. Ez dakitzen bat duroko... Zezoina izan zuen? Ez dakit, ume txikiek zauri txiki bat egiten dute eta gustatzen zaie jartzeak hasi eskaiola oso bat besoan, ez? Eta orduan hor esaten da, ez dakit, lau duroko zauria, 20 pestako trapoa. Egiten nahi nahi zara. Eta, karo, pentsatzen nahi zan,
larun batean parranda egin zuen. Igandean... Ez, a ber. Igandean ondartzara joa. Ustez gau nula. Uzigo juri bukatzen. Zenbateko zauria alako trapua. Jatera da egia, Ez? Nere etxean behintzat ez da horrela esaten, baina... Bueno, moldaketa izango da. Igual zapiarekin errimatu egiten du. Zenbateko zauria alako... Entzun dezuten noak esan duna. Agian larun bat gauen egin zuela esgintzea. Claro, ja onartu du, baina mikrotik kanpo onartu du, baina hemen aizen, bai, bera. Benetan aizea? Claro, es que ben, zu galdetzen ziren, bai, malda bera? Bai, malda bera. Hemen, 5 sentimoko pupua, 10 sentimoko trapua. Edo zenbateko zauria alako zapia. Baina, nik zaten nuen Ja, pupua. Edo trapua. Ze hori ez da, zenbateko zauria alako zapiak ez du berdina esan nahi. Ah, bale, badoz. Nik esaten dudana da, dela zauria txikia, eta trapu oso handia. Tardon, noa ari dela hori egiten pixka bat, ni sartu naiz gure estudiora eta ikusi dut hor makuloa eta ikusi dut bere hanka bezaulki batean apoiatuta eta pentsatu dut. Hau da, benetako lesio bat dago hemen. Eta hori ari da kontatzen, lesioaren ostean, parranda, ondartza... Gentzuleok, lasai, ona etorri gara, kazetaritza egitea. Kazetaritza. Eta inozoak begiratzen dio jakintxuaren atzari, honek ilargia señalatzen duenean. Bai, badakigu hemen informazio bat eskapatzen ari zaigula, Goiuri eta biego delako tematuta esaera zar bat berreskuratzearekin. Baina tipa honek ez zuen larte igo. Tipa hoetan ez da mendira jun. Hori zalantzan daukagu. Baina ez zenuen hanka bihurritu. Ez que a ber... Ez, nik erantzutet, ez. Ni lartetik ondo jetxin nintzen, nahi kondo. Nien motor zarrak bezala, bi denboratan egin zenun. Larten pixkatola, txonkatia nekatu, zerbaitola, ligamentoak zertxo bai luzatuta, igual elongazioren bat eta gero ia parrandan, zazpigarren platei plomoa eta gero, ez que te pinta dukazun, platei plomo edaten duen pertsona horietakoa izatearena. Ez, noak biak. Plata o plomo, plata y plomo. Ez. Konturatu nintzen batez ere, parrandatek bueltan, pixkatu urrotu bizin naiz, eta normale baino bastante gero tardatu eta zain laguna ustez ez nagoela ondo. Bueltan, Pixkatu urruti entzuleok, Euskal Herri luze zabalean batzu biziko zarete herri txikiagotan, ondiagotan, noak parrandaren erdigunetik bere txera 15 minutu oinez ditu. 14. Ez, gehiago. Ezea. Bai, ni gehiago, Barkatu, ni noaren etxetik 100 metrotara bizizan du naiz, 20 urtez. Baina pian kekin ibiltzeza, ez errenka. Vale. Egia. Osea, kao. Eta bestia, egia. Kao, ya está. Vale. Gogo izen, etxen hori nintzen, eta nera ma... Osa, bakarri no etxen, oida goza. Ez zeola inor behartzeko nahi, esateko jun. Norbait egiteko zu heldu funtzionalizatea. Ez? Eta ordu lagunak bronka bota ziaten egia. Bazkaria geneukan. Bazkaria, gero ondartza. Eta ondartzan botata nintzen, orduan zan baiz, noen gaizki. Eta gero esatu dez, gintzentzako itxasoko ura osona dela. Ez nintzen bainatu. Osondo, entzuleo kauda dagoena. Xaukena xauk. Moztu. Eneko ituru eta mendi zein da zure maite dut, mesedez jarri men orden pixka bet. Nere maite duta da, jende berexiakin hitz egitea. Hombre, harritzekoa, honek ere sustean harrapatu gaitu. Ez, ezka, asuntua da, ni larun bat ontan nere herrian atera naiz parrandan, eta jendeakin hitz egiten hasi nintzen, batakin, bestiakin, badakizu, beti herri txikitan ere, jende gehiagorekin edo adin desberdinetako pertsona gehiagorekin hitz egiten dazu, ia denak ezagutzen gara, eta konturatu nintzen, eta esaten nostra, bado hemen jende bat nahiko berexia dana. Eta egia zen nahiko ondo pasan noikin hitz egiten, Gertatzen zait egunero sartzen naizenean ate hondatik. Hemen dago jendea nahiko berexia dana. Zeinengatik aiza? Denak. Zuengatik. Kontzeptu bezala. Zuen, hemen mai buelta hontan. Hemen batzuetan gertatu da, ez esaten horrela denik, Nik nire buruarekin pentsatzea, ostia, igual normalena zu zara hemen. Bai, nahiko egunero pentsatzen. Baita ere, norberak pentsatzen dugu hori, eta inorez kara oso bere burua normaltzat duen horietakoa. Beraz, kalkulatu gainontzekoek ze transmititzen diozuen inguruari. Hola, hausnarketan modura utziko dut. Hauz nagoenekorekin, Jende berexiarekin hitz egitea. Maite dut bat da. Gainera, iruditzen zait bete egiten zaitula. Bete egiten zaitu? Bai. Bariteke. Ze behaiek dauken jakituria mota, da beste perspektiba batekoa, eta mundua beste begi batutatik ikustegue. Hor badago beste esaera zar bat. Hostia, zuk esaera zarra esan duzu, baten bat behar dugu, ze agertu hemen tipo bat txatera, izena duena Spidermander. Hombre!
Spidermaner, oraindik zor dizkiguzu, Aspaldiko. 5 minutuko atentzioa, jantzen dituen 3 kilo txuleten truke. Gutxienez. Bizi alda tipo hau. Bizi da, ikuste. Spidermaner. Idatzi du txatean. Jo, eduki sortzaileen lehenengotariko izan zen. Ahotsik onena. Bai. Bikoizketak egiten. Aitzindari. Aitzindaria, ahots zoragarria. Ostia, txuleta dio. Eta behin gurekin etorri zena, Piraguan ibiltzera. Bai. Ibili zen Piraguan? Bai, eta jantzuen biamunik espaleo bezala. Bai, baino gero desagertu intzan. Nintzen goatzen Piraguan zegoenik. Behin izan zen berandu Hombre, junez du aurretik zindua zelako. Irabazten. Hombre, iman altanik irabazi genuen. Bai. Egun hortan. Goiuri, zure maite duta. Baina txain ez dut esan, berezi denak merezi. Eta ez da, zer bat dauntzaren abesti. Claro dela. Abesti bat. Berezi denak merezi. Baina proposa da. Nere maite duta kontatuko dizuet. Asteburu honetan eduki dut une batean talka txiki bat, gizon batekin, taberna bateko komunetan. Gizonen komuna, emakumeen komuna, eta ni ilaran. Eta etorri zen atzetik gizona. Eta orduan, gizonen komunetik atera zenean barruan zegoena, bueno, ni sartzera nindoan, ze gainera ja ordu txikitan zen, eta listo, eta ni negoanan ilara egiten. Eta gizona aurreratu egin zen bera sartzeko. Eta nik esan ez barkatu. Ninoa. Eta esan zidan, ez baino gizonena da. Bosta, xola, gizonena den ala ez. Ni hemen, agian ez zaudete ados horrekin, baina ni hemen ilaran nago, hemen txari nintzen zai, pixagura daukat zuk bezalaxe, eta komuna libratzen denean, ni sartuko naiz pixa egitera, ze zure aurretik nago. Eta gizonari iruditu zitzaion gaizki, ze berak esan zuen, gizonena libratzen balin bazan, gizon batek sartu behar zuela. Eta ordan, joan nintzen aserre etxera. Eta gero ez dakit algoritmoa izan zen edo zer, esnatu nintzenean horrengo goizean, sartu nintzela Instagramen eta agertu zitzaidan lehenengo bideo bat zela, emakume batek, arkitekta batek egin duen ikerketa, komunei buruz, eta genero arrakala arkitekturan, eta nola ze eragina duen, nola eraikitzen dian komun publikoek, gerora eraiki den tesi horrekin, ez, esaten dena beti, eske emakumeek pila bat tardatzen dezue komunean, edo eske emakumeak komunera joaten dira hitz egitera, eta horregatik hainbeste tardatzen dute. Bueno, egin du ikerketa bat, esan ez nola dauden banatuta gizonez, osea, metro karratu berdinak eskaintze zaizkiela espazio publikoan gizonezkoen eta emakumeen komunei, ez, eraikitzen dutenean, benga, zakit, eraikiko dut aeroportu bat. Eta aeroportua eraikitzekoan komuna jarri behar ditut, eta 10 metro karratuko leku bat eskainiko diot gizonen komunei, eta 10 metro karratuko leku bat emakumeen komunei. Baina gero, pixatoki gehiago sartzen dira gizonezkoentzat, emakumezkoentzat baino, eta orduan, horren ikerketa egin du, eta izan zen pixka bat, ez dakiten autokonplazentzia edo zer, baina nire gaueko aserrea, eta nire argudiaketak, baiestatu egin zituen ikerketa horrek. Aserrea asetu eta zure iritzia baiestatu. Hori da. Bai. Nik ere ikusi nuen ikerketa hau. Interesgarria da, bai. Oso. Eta zuri zer egiten zaitu? Zu komunean bali bazaude, parrandan zaude, eta komunean ilaran zure aurretik emakume badago, eta gizonen komuna libratzen da, eta zu pasatzen zara lehenago? Ez, baino emakumena libratzen denean bai sartzen naiz nire txanda bali bada. Claro. Baina ez da parrandan, ez parrandan ere. Baina ez bada parrandan, agian lotxea gehiago ematen dit... Nik duela gutxi eukirun diskusioa. Bueno, ez kontran izan zen gainera. Gizon horrei ez zitzaion importa. Ni negon komuneko hilaran, eta zuten biak okupatuta. De hecho, emakumezkoenan zegoen mutil txiki bat sartuta. Eta itxaron nun, aterazen gizon bat gizonezkoen komunetik, esango dugu gizonezkoen kartela zegoelako. Eta sartzea jo nintzen, eta gizon horrek esan zian, gizonezkoena da, bai, libre dago. Bai, libre dago, eta pixagura dago. Eta... Baina, eske, uste ja da joala pixkatara atago. Jarri behar dela, meadero bat ola txikian, eta bi komun baldin badaude, igual komunak jarri eta ez generorik ezarri komunari. Bai, denak denontzat, ez? Nik ala uste dut, gehienetan erabilera hori ematen zaiela, eta eman beharko litzaiekela. Oraindik leku batzuetan nik nabaritzen dute resistentzia, bai. Ja ez leku, da segun ze gizonekin topatzen zean, ze normalean arazoa da gizonezkoak atzetikan etortzen dienean. Osa, hilaran emakumezkoa gaudenean nik uste ja gu sartzen gehala. Eta... Urrengoan joaten zaretenean kursalera, begiratu kursalen da izugarria,
kontzertu baten ostean, emanaldi Bilera baten ostean antzerki bakarrizketa dana dalakoa, joan komunetara, 6 hilara dagoen emakumeen komunean, eta gizonenean ez, eta emakume horiek ez dira sartzen gizonen komunetara. Ja, ze gauza hori egia da, hori ikusita daukan nik ere. Eta Agian tabernetan desberdina da, baino kursalean badirudi behintzat. argi eta takigrafoak daudela kursalen, ez dena oso agerian geratzen dela, eta orduan igual nahikoa izango zen batek araua ustea, denak atzetik joateko, baina. Askotan, zaila dela, zuk ematea lehenengo pausua, bestela. Osa, emakumeen gatik hain ez zitziten, gertatzea delako lagunekin, lehenengo pausua emate bezala, igual, lotxa o ezakiz emate egun beldurra bezala, baina behin egia ikuste dula norbait iten, eta esate dula, berdin du, goazen dena jarratzea hor, orduan ja erresago itea. Baina lehenengo izatea bezala, askotan beldurra emategu ezakit gizonan reakziogatik edo, baina bai, osa, nahi gertatzea delako baita. Tira, manera maite dut alkarra natuko dizuet, bueno, maite dut asko, ze damakit ostegunetik, asteazkenetik nire urte betetzea ospatzen, atzo jarraitunen ospatzen, ez dut deskartatzen gaur jarraitzea, bihar etzi hor bukatuko da, aste bete, bai. Boixentimoko urte betetzea, ama boixentimoko festa. Oizu, berroita bat urte bete, ditut hori ez dira boixentimo, Eta, tira, urte betetzea, beti gustatu izan zait ospatzea dagokizun tokian. Nun harrapatu zaitu bizitzak, eta zertan, hortxe, eta tokatzen zaizun jende horrekin. Ospatu ditut urtebetzeak ezagutzen enuen jendearekin, ospatu ditut urtebetzeak, ez dakit, El Salvadorreko kostan lan egiten, etxean, ez dakit, leku askotan. Eta ostiral hontan egokitu zaigun Hondarribiera joatea, eta itxas etxean, bertan jotzea, Jaizkibel konpainiak antolatzen zuen, antolatu ohi duen Hondarribia berdintasun hiria sari horren baitan. Sarituak plazara dantzara izan ziren, bertan gainera Amaia Elizagoien ipuin kontalaria zegoen, eta pixkat desbirtualizatu genuen elkar, ze bigarren kafean bideo deiez askotan elkarrezketatu dugu, baina aurrez dakit inoiz egona ginen, eta elkar agurtu genuen plazara dantzara proiektuak bastan inguruan gizonezko dantzak ziren haiek eraldatu eta emakumearen presentzia txertatzeko eta jaiak inklusiboak gertatzeko egindako lana aitortzen zien Jaizkibel konpainiak, eta ondoren esan ezinen kontzertua genuen, formato akustikoan aritu ginen Janire Arantzabeta biok, Julen Goikoetxea lankidea soinu teknikari lanetan antxe itxasetxean, eta amaituta joan ginen elkarte batera, gonbidatu gintuzten, mokautxo bat egin eta pote bat hartuz, pixkat agurtzera. Eta non topatu nuen Goiuri, Elisabet Olaskoaga, gure kolaboratzaile izandako sexologoa eta Jaizkibel konpainiako kide dena. Eta hark nunbait Facebooken ikusia zuen nire urteak zirela. Agurtu genuen, hombre, zegoz espaldiko, eta handiken 10 minutura, antragotxoarekin ginela, hasi dira kantatzen zorionak zuri. Eta nik pentsatu, ostras, norbaiten urteak izango dira, zen nire urteak direnik ez dakin jorkemen. Torran zer egin nuen, nire kantatzen hasi. Eta iritsi zenean izena esateko momentua, ni begira, berzi izen esaten zuten da, zorionak inigo, eta ai, ke pringao pentsatu nuen. Ia izi totoa, ia izi babua. Eta antxe lotxa egin da. Eskerrik asko. Gero Janire Arantzabek ez sinisten esaten diodanean lotxatia naizela. Janire nik ere ez dut sinisten. Ez duzu ezer ulertzen bizitza hontaz, Izan daiteke lotxati eta erramintak garatu gizartean murgildu eta harremantzeko eta jakiten egoteko. Baina kantonek dion bezala lotxari tiraka bizi gara batzuk ere. Lotxari tiraka izango dizut maiz, ez dudala beste ino. Onartuko dizuet gauza bat, Janire Arantzabeta biok lotxati gara modu ezberdinetan. Hori ezin da eztabaidatu, hor ados nago, ezberdina dela. Baina nire lotxatia naiz. Eta lotxa egin da, antxe kantatu ziaten zorionak zuri, eta oso momentu polita izan zen, batez ere gerora, behin lotxa pasan nuen, esan ez guai, ze polita izan den hau, enteratu izan bazina hasieratik zuri kantatzen ari zirela, igual gehiago, hartaurua, babua. Bueno, bintzat, zu beste batei zoriontzeko abesten hasi zinan. Baina, etzegon besterik. Baina jarrera hor dago. Jarrera hor dago, nire akurketari izan ziteken bia tipo hau bere buruari kantatzen. Bueno, ikuspuntuak. Hori egin behar da. Ikuspuntuak. Lotxari tiraka esango dizut maiz.
Entzuleok lotxatira kantuaren azken akorde hauekin egingo dugu aurrera eta segituan Junior Romateti Ibargurenen erreportajea elkarrizketa entzuteko aukera izango dugu. Astean zehar izan bada Irrika proiektuko arduradun nagusiarekin, baina segituan kontatuko digu berak Xabi, Noa eta Eneko, zoazte eta gero batzuk bueltan izango zarete. Gero arte. Agur. Lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inun egon nahi. Lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inun egon nahi. Lotxari tiraka esango dizut gaur ni ere beldur naun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo, goizeko 10:49 zuzenean naiz irratian eta Junior Romateti Ibargurenen eskutik urrundu egin behar dugu gure laborategitik. Denboran ere urrundu egingo gara, June, ze aste honetan zehar aritu zara gure hurrengo protagonistarekin. Bai, hori da, Ainara Abasolorekin aritu nintzen pasaden aste artean esango nuke, ze Irrika Gluten Free izeneko proiektu bat hasi zuen, non bere, bai bere semea eta bai bere buruari diagnostikatu zietenean zeliakia konturatu ziren, batez ere semeari begira, ez zaudela gozoak, glutenik gabekoak, benetan gozatu zitzakenak, edo momentu batean beranduago kontatuko dugu, baina ziren gaieta batzuk semeari asko gustatzen zitzaizkionak eta ja ezingo zituenak jan. Eta pixka bat horri tiraka sortu zuen proiektu hau, eta, klaro, horrelako obradore batek arrasaten lan egiten du Ainarak, ezin du denbora askoz utzi obradorea, eta beraz proposatu nion, bera ona etorri beharrean ni bertara joatea. Irrika bada Gipuzkoako lehenengo obradorea glutenik gabe eta baita azukrerik gabe funtzionatzen duena, eta gaur egun penintsulara ere zabaldu du bere eskaerak egiteko aukera. Eta esan zigunez behintzat, ari da, pixkanak abidaltzen. Eta pixkat horren inguruan nola sortu zen, zerrekin egiten dituen, kontatu zigun, entzungo egun elkarrizketa honetan. Eta horixe, obradorea grabatzeko gogoz gelditu nintzen, baina obra egiten ari da obradoren. Eta haunditzeko asmoz, proiektua ondo doalako, eta beraz kalean egin behar izan genuen elkarrizketa. Entzuleok ikusi eta entzun egingo dituzue, Junior Romatet eta Ainara Abasolo Irrika Gluten Free proiektua ezagutzeko aukera hurrengo minutuetan hementxe naiz irratian. Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Proiektu handi edota politenak ezintasun eta behar batzuetatik hasi ohi direlakoan nago. Hala sortu zen behintzat Ainara Abasolo Etxabek Irrika Gluten Free obradore eta denda. Glutenik gabeko eta batzuetan azukrerik gabeko gozoak egitea beharrezkoa zuela ikusi zuenean, esperientzia pertsonal baten ondorioz. Askorentzat debeku diren bizitzako gozamenak guztion esku jartzeko asmoz hasi zela dio Ainarak. Txikitik handira egin du lan eta gaur egun eskaerak egiteaz gain, denda ezberdinetan Irrikako produktuak erosteko aukera dago. Gipuzkoan zehar banatutako dendetan, baita Gipuzkoatik kanpo ere. Baina gehiago luzatu gabe ezagutu dezagun Irrika Gluten Free eta bere sortzailea den Ainara Abasolo Etxabe. Egunon, Ainara? Egunon, kaixo. Ditugu guk bigarren kafean bi galdera ofizial edo deitzen dizkiogunak. Egite ditugu bi galdera horiek eta horietako bat erantzutea proposatzen dizuegu. Lehenengo galdera da, nola irudikatzen dezun zure hileta. Eta bigarren galdera da, momentu batean etorreko balitzaitzuk ez zine zuzendari bat, eta esango balizu. Zure bizitzaren pelikula bat egin dut, baina zati bat bakarrekan hautatu beharko zenukela, ezin dula zure bizitza osoarena izan.
ze zati aukeratuko zenuken? Ba, nik adibidez, igual irrika sortu nauen, unetik, porque azkenean gauza proiektu polit bada, laguntzen ari naiz pertsona askoi, eta gauza polita da. Vale, perfecto. Baina pixkat hortikan hasita, hasiko garala irrika eta aztu ezagutzen, lehenengotan galdetu nahi dizunez, esan dut sarrera horretan ezintasun batetik edo sortutako proiektuak askotan handi izaten direla edo beharrezkoa izaten direla, ze pixkat irrika hortik sortu zen, ez? Hori da. Nire eta nire semeari diagnostikatu zigutenean zeliakoak ginela, arrez gero irrika proiektua sortu zen. Nakan amarekin eta jatetxe bat, eta jatetxean ere produktu makrobiotikoa, etxeko platerrak eta hasi ginen ematen, eta baita zeliako entzat ere. Eta gero ama jubilatu zanean nik irrika proiektua montatu neban. Jatetxean bertan, obradore bihurtuz. Aipatuko dugu, ez dugulako esan nun gauden, Arrasateko Bedoña auzoan gaude, ezta? Baserri batean daukazu eginda obradorea. Nola izan ziren lehen pausu horiek, hasieran etxeko sukaldetik sortuta izan zen, nola zizinen? Lehenengo gauza inebana zen, laba txiki bat erosi, jatetxean bertan, eta laba txiki hortan, lehenengoko nire irrikak iten itxun, eta bezeroei eskaintzen hasi nintzen, gluten gabeko produktuak jatetxean bertan. Eta gero ama jubilatu zanean, irrika proiektua sortu neban, eta pixkat lehengo jatetxeko sukalde hori obradore bihurtu neban. Eta hasiera horietan esan duzu jendeari probatzen ematen hasi zinela, suposatzen dut horre hasiko zinela erreakzioak jasotzen, hau beharrezkoa zela, edo egongo zen jendea, ez, agian postreak jateari utzi zion kanpora zijoanean. Nolakoak ziren lehen erreakzioa? Betianik eukindoten harrera oso ona izan da, ez? Orduan, azkenean bizitza guztia egonaiz lapiko artean. Amona sukaldaria zen, ama ere sukaldaria, eta gero ni sukaldari, ez, jatetxean nik eraman behar neban, baina beste buelta bat eman notzan eta esan notzan behitu. Nik nahi dutin gauza bat, laguntzeko pertsona zeliaka den pertsona guztiei, eta hasi nintzen goxoak egiten eta ugiak egiten. Horra nahi nuen pixka bat, aipatzen ari gara irrikak postreak edo goztoak egiten dituela, ogiak ere egiten dituzte india, gutxi gara bera irrikak dituen produktuak ola pixka bat gainetik aipatzeko, gero sartuko gara bakoitzaren osagaiak eta pixka eta aztertzen. Zer da eskaintzen duena irrikak? Eskaintzen dauena irrika da ogi eta goxo osasuntsuak, ez? Ogiak adibidez dauke 12 orduko baino gehiago fermentazioa, orduan digestio aldetik ere askoz osasuntsuago dikia, eta gero goxoak egiten dutenak dira barazki eta frutakin. Bai ematen dut aukera veganoak, azukre gabe, mesne gabe, arrautza gabe, azkenean pertsona guztiak aukera osasuntsu bat aukin deixen jateko. Eta aipatu duzu, barazki eta fruituetatik ateratzen dela gozoen gehiengoa, horretarako baratzetik tiratzen duzu asko, ezta? Badukazu hemen baratza. Bai, baratza dakau, eta igual falta egiten doztenien barazkiren bateko gola, daukat probedore bat ekologikoa dana, porque produktu guztia dira kilometro zero ekologikoak, eta bai euren gana bideratzen naiz produktuak erosteko. Eta galdetu nahi dizunea, lehenagotik baratzean aritzen zinen, edo izan den pixka bat ikasketa prozesu bat honekin batera, edo? Ez, betidanik aukin dugu basarrian baratza, eta etxean ere baratza dakau, gehien bat, umei ere inkulkatzeko pixkatez, kultura hori, baratzeko kultura hori, eta ez da dian galdu. Eta hasi zinenean prozesu honekin, ez, pixkat baratzetik lanean, obradorea martxan jartzen, nola izan ziren urrengo pausuak, ze aipatu dendetara zabalduta zaudela, baina suposatzen dut hasieran ez zela agian hain erresa izango jendearen gana iristea, edo? Bai, lehengotan hasi nintzen hemen debagoienan, Barrasate, Eskoriatza, Bergara, ez dakizu, pixkate hori salmenta puntuetara bideratzen.
Eta, bueno, gero poliki hasi jaten jendea deika, Ainara, zurekin lan nahi dugu, eta posible dago zuen produktuak bideratzea. Eta, bueno, poliki, hasi nintzen, hori baten da bat hemen, beste bat hemen, eta, bueno, hori momentu honetan, hori Gipuzkoa mailan, Bizkaia, Araba, eta hori peninsula guztira. Claro, zuek dendetan saltzeaz gain, webgune bidez ere eskaerak jasotzen dituzu ez? Duela ez hainbeste penintsulara hasi. Hori da, oindala gutxi hasi gara peninsula guztian banatzen, eta super pozik. Bai, jendeak asko eskatzen du. Bai. Eta hori pertsona askok esaten dozte honen beharra zegoela, eta behintzat hori, aukera osasungarri bat eta kalitatezko produktu bat eskaintzea, lan gogorra da, baina bero onurak ere badauka. Eta denda eta, dendez gain, batez ere dendez gain, eta webgune bidezko salmentaz gain, azokak ere izan dira, zure puntu nagusia, ez? Bai, oin adibidez, zentratu nazen azoka izaten da, hori 2. zapatuetan arrasaten hemen arrasateko Zebero Altubeko azokan, eta gero badaude hor, beste azoka batzu, adiba Gernikako azoka, eta San Blas azoka badinon ere bai, eta joaten naizenak ere bai. Eta handitzen joan zean honetan, ikusi dezakegu, zure saretan asko zabaltzen duzula pixka bat informazio guztia, edo ze eskaintzen duzun, tartak ere egiten dituzu. Eskaera bidez, ze eskaera mota jasotzen dituzu normalean? Bale, normalean gehien saltzen dana dia irrika, gaietak eta ogiak. Hori da... Oinarrizkoa eta gehien asaltzen. Bai, eta gehien saltzen dana. Baina gero adibidez, asteburu honetan, Murtziara bialtzen dut boda baterako goxoak. Osak, bai. Handitu da nahiko beraz, eskakizunak bai. Eta jatetxe eta hoteletarako ere hasi zara, edo haiekin elkarlanean ere batzuekin hasi zara lan, ezta? Bai, poliki, hor Etxebarrin badaukat jatetxe bat ere bai, Donostian ere bai, eta hori sare sozialetan dago informazio guztia, eta bestela web horrian ere bai, nahi dauenak pixka salseatu, begiratzeko. Eta, aipatu dugu, dituzula irrikak, Madalenak, denek eskaintzen duzula, eta fruta eta barazkietatik horiek direla oinarria, ze izaten dira normalean edo zerrekin eginda egoten dira? Barazki eta frutak erabiltzen ditu, platanoa, sagarra, limoia, naranja, gero boniatoa, kalabasa, asenarioa, kalabazinarekin ere egin ditu postreak ere bai, eta bai, azkenean barazki guztiak dauke bere goxotasun hori. Aipatu duzu ez, zure eta semearen zeliakia batetik ateratako proiektua izan zela hau, semeak nola jaso zuen hasieran bintzat bere lagunek jaten zuten antzekoa janalizatea? Semeak pozik, azkenean bere gaieta gehien gustatzen jakon gaietak ez, printze hoian ipini notzan nik bere gaieta gogokoen nahi, eta bere aukera hori aukitzea berak ere bai, azkenean eskertzen da. Bai, zaibatu duzu ez, jendearezat bazten beharrezkoak zerbait, azukre gabe ere egitea askorentzat beharrezkoa zerbait. Bai. Piskat bukatze aldera bai, erosteko eskaerak egiteko momentuan, zer eskatu daiteke, nola eskatu behar den galdetu nahiko nizko, piskat entzule jakin dezaten nola izaten den bide hau edo... Bai, web horrian sartzen zara eta hor daukazu plataforma. Eta plataforman jartzen da bai euskera eta bai erderaz, eta hori egin eskaeria. Eta eskarian sartzen zara, eta hor daukazu karta guztia, zer dagoen eta osagai guztiekin. Eta joatzen zara karrora gehitzen, eta ordaindu eta listo. Egiten dutena da, asteazkenetan jasotzen dira produktu guztiak etxeetan, baina irailetik aurrera ostegunetan jasoko dira produktu guztiak etxeetan, bai salmenta puntuetan.
Eta bai ere azpimarratu nahiko nukena, eta egia da zure webgunean sartzen zea momentuan, edo sareetan ikusen zaitugun momentuan, lehenik eta behin euskara dela oinarria. Euskaraz bizitzara eta ala atera zaituzta. Hori da. Bai, azkenean irrika gainera erderaz da deseo. Eta irribarre bat ataratzea pertsone guztiei, ez? Nahi dauena jan gluten gabe, era osasungarri baten, pixkat eta irribarre hori niri semeagatik irten zen. Pixkat ja azken galdera moduan edo Ainara egin nahiko nizuke, suposatzen dut jende askok esango zizula. Ez gozoak azukrea behar du, edo gozoak irin on bat behar du glutenarekin, eta suposatzen dut jende askoren iritziak aldatuko zen dituela inguruan. Bai, baina ez da jentea, nik uste dut suertia daukatela, porque ez dut jaso lan mezu txarrik sekula, beti izan dira mezu posgarriak, eta jendean igual etortzen danean asoketara eta holan, beti zorionak ematen, eta zelako aukera polita sortu duten pertsone guztientzat, porque azkenean hau pertsona guztientzat da. Eta posik, posik, oso... Unkigarri izan daiteketan, bai. Suposatzen dut jende askorentzat bai izango zela pozgarria janalizatea inguruan ikusten diren gozoak eta bai galdetu nahiko nizuke ea zein diren zuretzat urrengo pausuak edo jaman duzu pausua penintxulan zabaltzera, nola ikusten duzu irrikaren urrengo pausua? Bueno, nik uste dut dagoen bezala jarraitzea irrika eta gero poliki, igual jendeak pertsonak eskatu duzte, igual, kurtsoak ematea, eta aukera bat izan daiteke ez da? Hori da. Adi hongo gara Ainara, zeagian entzule askok nahiko dute parte hartu kurtso horietan, eta dela jarraitu ezazela bidea ondo egiten eta bidean izatik. Eskerrik asko. Beste egun bat, denak ezan da egin beharko luke itxaroten geroa ez da iritsiko. Zugabe, baina aurretatuz dena zugabe, askatu nahi zela. Begiratu nazazu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Marre de se faire marcher sur les pieds de Mancine, marre de se faire bousculer par la blême de Mancine. Alors on s'est rangé dans l'armée de la révolution. Hey yo, l'original Spartak, Livan Sagan contre de Mancine, Fermine aussi, big up à toi de Mancine, hey yo, Mancine, écoute ce style, Babylon t'es dead, people dead. Hey, qu'est-ce qui se passe? Regarde une arrière Truc Schmidt qui tourne autour de Mancine, alors écoute ça, écoute ça. Neska bat telefono kabina, hertzi baten barrutik Intzen filabekin semitzen, irterezinik urduri Amsterdam edo gogoan jo naiz, elbiderak urri baitut autobusean Merdinok gaizki uertu bat besterik ez da izan Gardinok galteran araman Leioaren alboan ezerik alezgalegoaz Ona zisto espetak dela tombe dela nuit Alagik aletako espektakuloa Begiratzen erortzen ari den Entzulio goizeko 10:07 minutu irrikako Ainara Abasolo agurtu du Juno Romateti Ibargurenek eta guk beste gai bati heldu behar diogu jarraian hain zuzen ere Fermin Muguruzak ostiralean egindako adierazpenak
bolo-bolo dabiltzalako, eta noski eskertu ditu kanpoan aritzeko diru laguntzak, baina kritikarako espazioare topatu du zalantzarik gabe, musikari irundarrak, eta entzungo dugu lehenik eta behin, saria asotzean aipatu zuena. Mugikortasunerako laguntzen garrantzia azpimarratu nahi dut. Musika programaren bidez, talde askok nazioartean aritzeko aukera izan dutelako. Kasu, musika biretarako laguntzak gehienez, 5.000, 10.000 edo 15.000 eurokoak izan daitezke. Biraren distantzia eta emanaldi kopurua kontutan hartuta. Eta iaz, 175.000 euroko harrikontarekin, 57 proiektuk jaso zuten laguntza hori. Ni neu ere, onuradunetako bat izan nintzen, 12.500 eurorekin. Horregatik, zaila egiten zait magia trikimailu hau harrapatzea. Eusko Jaurlaritzak bere sisteratik nola atera duen untxia. Barkatu, untxi gaiztoa. Barkatu, untxi gaiztoaren etxetxoa. Barkatu, 300.000 euro. Zuzenean talde bakar bati, 2 kontzertu eskaintzagatik, Madrid eta Bartzelonan emateko. Lehen, Euskal Musikaren etxea aipatu dut, baina honek gehiago ematen du Bat Baniren La Casita. Eta barkatuko didate Irungo La Casita gaztezeko lagunek gerta daitezken gaizki ulertzengatik. Mesedez, diru laguntza publikoek ez lukete Bat Baniren etxetxoen antzik izan behar. Publikoa denak, plaza ireki bat bezala funtzionatu beharko luke, ez erreserbatua bezala, non bakar izan zen den atxamarrez hautatzen dena. 175.000 euro, 57 taldeentzat, versus 300.000 euro talde bakar batentzat. Hau ez da magia. Hau privilegioa da. Esklusibotasuna. Zinez uste dut baliabide horiek gardentasunez, irizpide profesionalekin eta aukera berintasuna bermatuz banatu beharko liratekeela Etxepare institutoren bidez. Zaindu dezagun Euskal Musikaren ekosistema eta atera gaitezela mundurat. Alegia, Ruper Ordorik amaizuak esango luke bezala zaindu maite duzun hori. Helduak, uste handikoak gure herriaz. Hoxe kontatu zuen Ferminek, hau izan zen Ferminek egin zuen kritika, ironia baliatuta, untxia, txapela, Bat Bani, La Casita, eta zaindu maite duzun hori, aipatuz amaitu zuen bere parte hartzea. Zer ari da Fermin Muguruzamen kritikatzen? Ze uste dute entzule guztiek ere akaso ez dutela hau ikusi edo kokatzeko aukera izan. Zehatz eta mehatz hitz egin da ETS taldeak, Entol Sarmiento taldeak, Bartzelona eta Madriden eskaini zituen makrokontzertuetarako Jaurlaritzaren eskutik jaso dituen 300.000 euro zuzen. Hoiek kritikatu ditu Fermin Muguruzek. Ez pentsa mundu guztia ados egon denik, ze iruzkinetan enbidia, zukere nahi zen dituen 300.000 hauek, eta bestelakoak irakurri ditugu. 300.000? 300.000 euro. 300.000, bai. Eta jende askok zukere nahiko zen ditun, eta bestelakoak, izan da bestela, jende asko oso ados Ferminek egin duen, analizi honekin. Ferminek aipatzen ditu musika programa bera, joan den urtean bertan, berak 12.500 euro jaso zituela, eta hauek badira, Etxepare Euskal Institutuak bideratzen dituen diru laguntza batzuk. Funtzionatzen dutenak euskal musika, euskararen eremutik kanpo eramateko, eta hori laguntzeko euskararen edapena gure eremutik kanpo, eta beraz, horrek aukera mandizazuke Burgosen, Madrilen, Bartzelonan, Bordelen, Pauen, Mexiko hirian, Shangain, edota beste enbatokitan, eta nolabait laguntzeko kontzertu horiek emateak suposatzen dituen gastuak. Bidaia gastuak, ostatu gastuak, eta elikadura gastuak, dietak alegia. Nahiko formato
objektiboan funtzionatzen dute. Zenbateko distantziara egingo duzu kontzertua, gutxienez 4 kontzertuk behar dute Euskararen eremutik kanpo gertatuko direnak zure biraren baitan, hori urteen baitan aldatzen joan da, momentu batzutan 5, beste batzutan kontzertu berezi baterako ere, eskatzen itzake 4 izan gabe, nolabait justifikatuta kontzertuaren berezitasune ezaugarri batzuk eta bestela, eta hainbat artistek nolabait hori lortu dute azken urteetan. Pentsa, azkenekoan 165.000 euroko aurrekontua 47 taldeen artean banatzeko. Ferminek kritikatu duena da diru publikoaren kudeaketa teknikoa egitetik diru publikoaren kudeaketa atzezkoa egitera igaro garela, eta zer eta 47 taldek 165.000 euro izan badituzte, eta talde bakarrak 300.000, badagoela, agravio komparatibo delako bat, badagoela diru publikoaren ziurnik kudeaketa ez oso arduratsu bat, eta noski hor izango dira Jaurlaritzaren arrazonamendu, txosten eta bestelakoak justifikatzeko zergatik ETS-eri ematen zaion diru horri. Piskat aratago nahi nuki joan. Guk erabili dugun bideoa El Correo egunkariak publikatu du. Eta notizia bilatzen hasita, iaia informazio gehien ematen duena, El Diario Vasco eta El Correo dira. Eta honek noski, bigarren mailako irakurketa batzutara ere eraman gazake. Ziurrenik Jon Maia zein eta Kukai aferari erreparatzen badiogu ere, zein edabide eta zein alderdi politikok hartu duten nolabait notiziaren protagonismoa ere, esanguratsua da ulertzeko zerari den gertatzen. Edo ze alderdi politiko aritu diren nolabait, gai hau kudeatzen. Gauza asko daude, gauza bakoitzaren, notizia bakoitzaren eta polemika bakoitzaren azpian. Noski, Fermin Muguruzaren kritika hau, Jaurlaritzari eta Eusko Alderdi Jeltzaleari oso zuzendua dago. Horregatik, ziurrenik alderdi sozialistarekin eta tarteka PP alderdiarekin erosoago moldatu diren edabideek alako presentzia mandiote Fermini. Ze kuriosoa da, El Diario Vasco eta El Correo, ez dira bereziki Fermin Muguruzaren lagunak izan, bere musika ibilbidean eta bere sorkuntza prozesuen laguntzan. Eta Ferminek hitz hauek esan zituen musika bulegoaren sari banaketan, eta ez pentsa, ez El Correok eta ez El Diario Vascok jaso dutenik, sari hauen berri, ez? Sari hauen berri, eta sari horretan sarituak izan ziren, ez dakit, olaia inziarteri buruzko zerbait, edo epaimaiari buruzko zerbait, edo sariak berak zer diren, eta zeinek banatzen dituen. Hori da. Beraz, garrantzitsua, nolabait entzuliok, testu inguru ematea badagoela interes konkretu bat, beti, informazioa nola ematen den ulertzeko, eta kaso honetan, paradoxikoa iruditu zaigu, alako sona, alako jartzuna ematea, nolabait euskal konstituzionalismoarekin lotuta egon diren edabide hauek, eta Fermin Muguruzaren hitzen artean, ez? Tira, horrela aukeratu dute, horrela egin dute, eta horrela kontatzen dizuegu, baina horrek ez dio, eraberean ez dio Ferminen hitzi inungo nere ustez, eta orain iritziaren mundua iristen da, arrazoirik kentzen, eta ez dio notiziari oihartzun beharrik kentzen. Jakin nahi nuke Euskal Irrati Telebistan zer gertatzen ari den Fermin Muguruzaren hitz hauekin. Ziurrenik, proportzionalki behintzat, El Diario Vasco eta El Correoren oihartzunaren azpitik egongo dira, noski? Hauxe daudokagun mundua. Baina, Fermin Muguruzak aipatu du. Eta, uste dut, oso zaila dela Fermin kontra esaten honekin. Ez dago justifikaziorik, turismo interesak eta bestelakoak, euskararen defentsa, Jaurlaritzak egotzi ditu, jaurti ditu bere garaian hiruzpalau sasi arrazoi, baina diru hau horrela atzez seinalatuta, ziurrenik erosoa den talde bati, ze badaude talde erosoagoak, kusi besterik ez dago, zer gertatzen den talde batzuekin eta besteekin. Zetak gertatu da oso talde erosoa. Oso establishmentaren taldea. Euskal kultura sustatzen ari denaren diskurtsoa ere erabat erraz. Nio diskurso erosoa. Gobernuari, Jaurlaritzari erabat erosoa egiten zaiona, eta erabat babesten eta albidetzen eta errazten duena. Ekainaren 20ko kontzertuetara begiratzea besterik ez dago, ez da. Zer esango dizuegu, Ferminek hau esan duela, eta enik ez dio dela ez da baiatzeko espazio askorik hartzen, ez dagoela, ez duela zentzurik. Ez da bai dan, saretan behintzat bai, ikusten aritu garen gauzak behintzat izan dira, adibidez, kritikatu dutela Fermin bera, Ferminek Black is beltza egiteko,
Jaurlaritzaren, Aldundiaren eta hainbat diru laguntza jaso dituela eta diru laguntza horiek gehituta kopurua potoloa dela eta hori ari zaio jendea esaten saretan. Ez zut esan nahi horrekin ni ados nagoenik, esan nahi dut eta gian nik zinemagintza arloan jaso dut gehiago. Nire ibilbide guztian zehar. Baina diru laguntza horiek dira publikoak, dira objektiboak, dituzte irizpide tekniko batzuk, parametro batzuk bildu behar dituzu eta osatu behar dituzu diru laguntza horietara iristeko eta lortuko dituzu dokumentala hau egiteko 20.000, pelikula hau egiteko 15.000 edo 40.000, aurrekontua handiko zinea egiten duen jendearen kasuan gehiago, eta Ferminek Jaurlaritzatik, Diputaziotik eta bestelako esparruetatik lortu dituen diru laguntzak daude lotuta irizpide teknikoei beste zinemagile batzuokin lehian. Gehiago esango dizut, Black Beltza baino diru gehiago lortu nuenik dokumental bat egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Irizpide teknikoiek alaxe erabaki zutelako. Nik gauza... Baina hori da gauza bat eta beste gauza bat da Bizkaiko Foru Aldundiak €1.000.000 ematea Zetaki San Mamesen kainaren 19 kontzertu bat egiteko. Niretzat eztabaida honetan baita ere gustatuko litzaidak txertatzea puntu bat dela Fermin ez dela sartu diru laguntza hauek jaso dituen taldeen musikarekin, Eta jendeari dela aprobetxatzen orain. Ez da nire. Jendeari dela aprobetxatzen orain, esateko, aprobetxatu du Ferminen diskurso hau, lor lokatzetan sartu eta zikintzeko ETS-ren ibilbidea, edo zetakena, edo ETS-ren musika, edo peiorena, edo dana dalakoa. Uste dut, batzuetan, kritika goseak itxutu egiten gaituela eta ia sartzen garela irainetan eta ez da beharrezkoa. Eta niretzako uste dut oso garrantzitsua dela Ferminen mezutik taldeen arteko bifaz aratago begiratu eta geratzea bere azken mezuarekin dela diru laguntzak gardentasunez banatu behar dira. Eta hori da garrantzitsuena. Baliabide hauek gardentasunez banatu behar dira irizpide profesional eta kriterio bermatuekin. Eta hori da mezua. Eta horrek izan behar du eztabaidaren erdigunean dagoena. Zalantzarik gabe. Eta erabat ados, uste dut Ferminek zuk ondo adirazi duzun bezala, ez duela musikarekin inongo kritikarik egin. Ni neu ere oso kritiko naiz. Zetak, ETS, makroaren kultura honekin, eta hor hartzen diren jarrera turbo kapitalistekin, eta hor askotan zintzotasunez erantzuten ez diren galderekin, eta soldatan duintasunaren gezur txikiaren aitzakipean justifikatzen diren gauzekin, eta horrek, ez du esan nahi, zetakek edo ETSek euskal gintzari, kulturari, nerabe eta aurren euskara konsumitzeko joerari, jendeak musikaz gozatzeko duen eskubideari, ekarpenik egiten ez diotenik. Uste dut, oso bestelako bigai direla, eta jakin behar dugula, eta estena bezala, euskal estena bezala, beharrezko zaigula kritika egiten jakitea, eta kritika egitea gure estenari, dagozkion, edo hobeto esan da, ez dagozkion kritiketan erori gabe. Beraz, erabat ados Goiurirekin, eta nik ere nuke nahi, Ferminek esan duen honekin bestelako kritiketan eta giroetan murgiltzea. Eztabaida genezake, irizpide teknikoetan ere, musika bat gustatu, gutxiago gustatu, kalitatea, soinua eta beste 1000 kontuetan, baina uste dut hori ez dela inorre eztabaidatzen ari orain, eta kaso elitzatekela oso zilegi edo oso objektiboa izan daitekeen eztabaida bat. Baina Ferminek aipatzen duena, alaxe da, Ferminek zinemagintzan diru publikoa lortu du, gardentasunez sartu zaitezkete Euskadiko boletin ofizialean eta ikusi Black Beltzak bere ibilbidean zehar, zenbat diru jaso duen, eta arekin batera urte horretan ze beste proiektuk jaso duten dirua. Izan Irati, izan Amama, izan Maspalomas, edo eta izan beste hainbat euskal pelikula, dokumental eta bestelako. Hori da, aldarrikatzen ari dena, gardentasun hori, eta diru publikoaren kudeak eta arduratsua. Eta kritikain zuzen ardura falta horri. Uste dut dagoela bideratuta, eta uste dut kritika zilegia dela. Eta jende askoren aserreare erakutsi duela, ze jende askok elkarbanatu du, bere sare sozialetan Ferminen diskurso hori, benetan, mingarri suertatu zaiolako, hainbat eta hainbat sortzaileri,
bai bat eta bai bestea, Ze San Mamesko €1.000.000 horren inguruan gutxi izaten da. Gero bai, etorreko dira analisiak eta impacto sozioekonomikoaren guruek osatzen dituzten txosten horiek eta bestelakoak. Baina dirua, adedo, esan da beti espainolez, atzarekin aukeratuta, akaso ez da egon behar, eta hori da nola baite esaten ari garena. Guregatik hartu dezagun beste bat, nostalgia utzi dugulako jadatzean, bidezidoriunak ekaitzen egunak ezagutu ditugu biok batera, emaidazu ordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira, emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan, konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa sendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Une batzutan euria beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxupito taltxatu airera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa. Honaxe, Entol Sarmientoren konkista kantuarekin egin ditugu azken minutuak, eta bagoaz aurren antzuleok. Keep calm and bigarren kafea. Mila behatzion eta 82ko azaroaren bosta. Juan Paulo bigarrena aita santua helikopteroz iritsi da Euskal Herrira. Tirani ez nengoenan, tartuan ez dakit nola bizi izan zen, hain ondo Juan Paulo aita santua etorri zenean Euskal Herrira, baina astu honetan pentsatzen aritu naiz, ze badakizue, oraingo aita santua Leon 14garrena ibili dela Madrilen barrena, oraindik handa bilela eta atera ikusi dut albisteetan, Bilbotik autobusua eta atera dela aita santua ikustera joateko Madrilera, han sekulako iromena sortu duela, gaur kongresura edo nora joan behartzuen politikariekin egotera, eta aritu naiz gauza asko ikusten aita santuaren bisitaren inguruan, eta nola albistegi batzuetan aipatzen zuten gutxi gora bera estatu espainola dagoela geldituta, paralizatuta aita santua etorri delako. Eta batetik pentsatu dut, haze exagerazioa, egia da Madriden noski sortuko zituela arazoak, kale mozketak, trafikoa dela eta ez dela, eta jendea bildu dela, hori egia da. Eta nola askotan esaten dugun, hau, Euskal Herrian desberdina litzake hau. Edo horrelako iruzkinak entzuten ditugun pentsatu dut. Eta nola izan zen, etorri zenean aita santua. Kontua da, egun maiontan dagoen inor, etzegoela bizirik oraindik. Orduan, 1982ko azaroaren bostean. Beraz, kontatu egingo dizuet, eta nola dakidan nik zer gertatu zen? Egin egunkariak publikatu zelako, kronika batzuk atera zituelako. Kontua da, egun bakarrerako etorri zela, Euskal Herria. Baina izue, ondo aprobetxatutakoa, Hasteko Loiolara heldu zen, eta meza eman zuen han. Dakizu zen bat pertsonentzako? Ez? 1.000 lagunen aurrean. Jende mordo izugarria da. 1.000, baina ala ere, espero zituzten zenbakien, ez dakit, erdia edo, izan omentzen. Espero zen sekulako jendetza eta etzen hainbesterako izan. Uste dut hori dela lerrourua. Juan Paulo bigarren aita santuak ez zuen soldaut egin Loiolan. Solda euskar ez da.
Soda buska egingo zuen. Poloniarra zen, seminarioan sartu aurretik. Zara egingo zuen. Aian egingo zuen. Bueno, kontatzen dizuet, ondoren zer egin zuen. Xabierrera, joan zen, han 50.000 bat zituen zain, eta, titularrean eta irakurtziteken bezala, Loiolan egitarau aldaketa eta espero baino jende gutxiago. Eta Xabierren uste baino jende gutxiago bildu zen. Orduan uste dut eguneko, horixe izan zela laburpena, ez? Jende asko bildu zen noski, baina espero baino gutxiago. Nortzen aita santu hori? Juan Pablo Bigarren aita santua zeia, beste aita santu batzuk eduki ditu ondoren. Hau zen, Karol Josef Goitila. Bai, ez da dizazuket, baietze Polonian, 1997ko udaran, soldaduzka edo zerbitzu militarra osatu zuela. Esan dizut, txista hona zen, baino... Ez, baino pentsatzen nuen, egia da, hain gaztetan, ez zela egongo... nolabait Vatikanoaren giro horretan, edo Elizan hain murgilduta, hori saiestu alizateko. Gizona hau zen nahiko kontserbadorea, Gizona hau zen abortuaren aurkakoa, eutanasiaren aurkakoa, hola zeugan, aurpegi jator xamarra, baina ideien aldetik, aita santua ez hain harritzekoa, horrelako ideiak egokitzea, baina, egia da, egun horretarako, bere bizitarako, espreski segurtasun neurri zorrotzak ezarri zirela, eta orduan sortu berria zen ertzaintza, justo, 80 batean, urte huelta horretan ez, eta orduan, zertarako baliatu zuten egun hau, indar erakustaldia egiteko ez, aukera oso ona zen aurkezteko, sortu da hemengo, polizia eredu berri bat, eta horixe. Baina, egunkariak jasotzen zuenaren arabera, polizia mota ororen presentzia itogarria izan zela. Euskal Autonomia Erkidegoan estainatu berri den polizia barne, hoiei gehitu zaizkiela, eta hainbat izan aipatzen dira, ez? Aipatzen da Guardia Zibila, poliziaren zuzendari nagusia, Espainiar Estatuko Segurtasun zuzendaria, ukaezina da, garaiko agintariak ez zutela harinkeria sartu, aita santuaren segurtasuna. Zergatik, kontua da horrelako bidaietan mundua begira dagoela, ez? Eta orduan, bada espada ere, edo zein protesta mota ekiditeko preste egon behartzarela, eta santuak jarraitzaileak ditu mundu guztian zehar, eta jendeak zango zuen, Loiolan ze gertatzen. Claro, eta hartzaintzaren sorrerak sordizazkiguke alako kontraesan, ez da bai da, azken astetako irudiak eta baina bazen momentu hortan, nolabait, botere alduntze eta kudeak eta jaurlaritzaren gaitasunaren kudeaketaren adibide bat, eta hor asko zegoen jokoan nolabait, eta bazuen bere garrantzia nolabait esateko gehiago gutxiago gustatu ertzaina bera. Eta irakurriko dizuet nola jasotzen zuen egiten zuten lehen albistea gaztelaniaz balin bazegoen, euskeraz laburpena eta horixe da irakurriko dizuedana. 3 ordu laurdeneko atzerapenarekin iritsi zen atzokoan aita sandua Loiolara, non 101.000 lagun baitzituen zain. Harrera nahiko neurtua egin zitzaion, estatuko beste zenbait lekutako jendearena kontuan hartzera. Harrera etzen hotza izan, alabaina dramatismorik edo histerismorik ere etzen nabarmendu. Aita sandua berandu etorri zen, batetik, eta etzen agindutako lekuan lurrera jaitsi bestetik. Gau luze baten ondoren, 101.000 pasatxo izango ziren kristau konzentrazio horretan. Esan bezala, eratzaileak eta zerbitzuak eratu zituztenek askoz ere gehiago espero zuten. Tabernariek esaterako, gau osoko jendetza ikusgarriari buru emateko prestaturik ziren. Etzen, alakorik gertatu. Zerbitzariak naiz generoa sobran izan ziren. Opena ez, tabernak pentsatu segulako parranda egongo zela, eta segulako jendetza, eta segulako gastu egingo zuela Juan Pabloren jarraitzaile orok, eta etzen ala izan. Ze pena. Ze tristura. Tristura, parranda. Egia da, esaten dutela, Xabierren bai egontzela opusen parranda. Opus Deik indar erakustaldia egin nahi izan zuela, eta antxe aritu zirela, parranda edo egiten. Eta aldiz, da gizuz zer
egin zuten Donostiko Aldezarrean. Hor bai festa. Festa antipapa bat. Izan horrekin. Sekulako parranda, txaranga batekin, eta Elizako kantak abesten. Ara. Hantxe ibilio mentziren, eta haizu, edozein aitzakia da ona festarako, eta aita santua etorri dela, eta etorri dela, eta alde, edo kontra gaudela, baino parranda egingo dugula, eta bida. Hori, gu beti ados. Ze gauza ez ditut imaginatzen txaranga giroan, gure aita zeruetan zerana. Ez, pixkat. Baina abesti hori delako agian tristera, baina badaude abesti alaiakola esan ez dago nik Elizara joateko itura asko ez dut izan izan. Belardia kantan, kantuz lorea, kotxililura garriz. Nekin abesti hori, enuen ezagutzen, baina... Baina, Elizako kantuek badute txarangarako eta parrandarako bagian. Enukeen esango, baina tira. Zuka aipatu duzunak ez, eta... June dago hau bete hortz, lasai potxoka. Ez nik Elizak zapaltzen ditut bisitatzeko, nik Eliza bat zapaltzea ez da oikoena. Orduan, Elizako abesti bat, hola kantatzen ikusteago juri, bueno, enaiz ni bakarrik izan, reakzio hau eukidun aurratzean. Imanoletaneko laizter gurean behar dute beraz urbil daitezela pixkanaka. Badaukat eduki bat, ez duena bat ere zerikusirik orain hitz egin duen honekin, bat ere ez, baina uste dut irratian aipatzeko moduko albiste bat dela. Esan? Urruñako apaiza kargutik endu dutela adin txikiko bati sexu eraso bat egitea egotzita. Baionako Elizbarrutiak jakinarazi du ikerketapean dagoela, beziersen zegoela adingabe bati eraso egiteagatik. Beraz ez dezala pentsa naiz irratiko entzulek, orain egiten ari garena dela Elizaren gorripamena, bakarrik zen kontaketa historikoa. Euskal Herrian aita santua etorri zenekoa, gero musika Elizkoiaren aipamen txiki bat. Kantatzea, pixkat? Eta hoxe. Eta bien bitartean, Konklabe pelikulako Volker Bertelmanen soinu banda honekin, aritu gara, eta utziko dizuegu, musika ederra da, minututxo pare batean, eta Imanoleta enekorekin segituan puri-purian tartean morilduko gara. Entzuleok 11:37 minutu musika ederra dago, giro klasikotik edo giro orkestraletik eta giro eklesiarretik,
ez dakit, Rosaliatik haratago ere. Eta hau, adibidetako bat, Volker Bertelmanen soinu banda hau, Maixu lana. Konklabe, Original Motion Picture soundtrack jartzen baduzue, plataforma guztietan topatuko duzuena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool? Entzulioki astelenero bezala, Harry Stylesen zinema kantunekin abiatzen dugu puripurian tartea, Eneko eta Imanol gurean ditugu dagoeneko, eta leno Eneko gurean izan da, Imanolez, Imanol egunon eta ongitorri. Kaixo, egunon. Eneko ongitorri bueltan. Kaixo. Eta mentxe batuko gara, horrengo minutuetan entzuliok zuekin puripurian tartea osatzeko pelikulak, telesaiak, dokumentalak, bururatzen zaizkigun hainbat eta hainbat edukizuekin elkarbanatuko dituegu horrengo minutuetan. Eta eztabaidatzeko geratzen zaiguna da, nor hasiko dan eta nondik hasiko garen. Eta Junek beti seinalatzen du Imanol? Hombre, Imanol edo Eneko, etortzen dira zitze egitea, ez? Osea, ez ni ados nago. Eneko oso hasiko zara gaur, venga. Ados, bira, nik gaur ekarriet dokumental bat. Dokumental bat, gainera, historiako borroka epiko batenekoa. Untold Chessmates izena du dokumental honek, eta gazeleraz jake al rei, eta borroka hau, xake borroka bada. Ze bi jokalariren historia kontatzen da? Alde batetikan, gaur egun historiako xake jokalari oberena kontsideratzen duten pertsona hori, dela Magnus Carlsen, Norvegiarra, eta beste aldean dago, ni baino urte bete zarragoa den gaztetxo bat, nahiko egia esan lotxagabea, estatu batuarra, izena duena Hans Niemann. Bi hauen borrokan zergatik da borroka hau hain esanguruatxoa ez? Ze, alde batetikan, Magnus Carlsen da, xake jokalari tradizional bat esango dugu, badakizue, xakean badagoela hor, beti ere, zintzotasun bat eta, garbitasun bat, eta beste aldean dago, guztiz aurkakoa den, pertsona bat. Eta ze gertatzen da bi hauen borrokan, 2022an izan zutela biek nolabaiteko partida bat, ez? Txapelketa batean. Eta kasualidadea, non Hans Niemann gazteak irabazi egin zuen partida hori. Eta ze gertatzen da partida hori amaitu ostean berak esaten du. Elkarrezketa bat egiten diete, eta esaten diete, zer iruditu zaizu partida ezakize, eta berak elkarrezketa osoan gauza bat erantzuten du eta joan egiten da. Eta gauza hori da, xakeak hitz egin du. Eta kitxo. Boom. Eta, hortikan hasten da izkanbila, pixkanaka, bien arteko eztabaida hori. Eta, hau da, baita dokumentalan muina, eta gehien bat hortan oinarritzen dena dokumental osoa. Eta da, Magnus Carlsenek esaten du Hansek trampa egin zuela. Eta dokumentalaren trama da horri erantzutea, eta nolabait bi protagonistak hartzen ditu, bakoitzan ikuspuntua kontatzen du, esaten da, eske trampa egin zuen, ez daki nola, ez dakize. Bira, hola, esango izuet, pistatxo bat,
badago... Spoilerrik ez, Ez, spoilerrik ez, baina badago trampa bat esaten dena Hans Niemanek erabili zuena, eta da, zango du, sexu jostegi bat. Oia, matxo maitia. Esaten da? Zer? Esaten da? Ez, gehiago ezin du kontatu. Ez, hor rutziko dut. Gehiago ezin du kontatu. Hala ere ikusten ari naiz, trailerra ikusten ari gara, ez bidez jarraitzen dutenek ere ikusi dute dagoeneko. Asko gustatzen zait, nik ez dut bat ere kontrolatzen Shakiaren mundua. Eta ez da, ia ez der jakin beharrikan, Ez da jakin beharra doz, hori garrantzitsua jakita, baina trailerra behintzat nola dagoen editatuta ikusita, ze dramatismoa, ze thriller ikutua daukan. Hau, bere garaian, 2022an izan zen, izkan hau, baina hor oso izan zen Twitterren eta Shaken munduan oso hitz egina, bai, oso sonatua izan zen, izan zen bapaten, karo, historiako Shake jokalari oberena galdu egiten du, txapelketa uzten du, gaztea hemen etorri da, gazte bat denoi aurpegian pixa eginez, gutxi gora bera, hola esan da, gaizki esan da, eta izan zen nolabiteko iskan bila bat gainera, eske, hau, Magnus Carlsen ezagutzen duenak, babeak esatzen zuen, ez, niri inork ezin ditira bazi, ni naiz oberena, eta hortikan badago, bien arteko egoa, pertsonalki niri asko gustatu zait dokumentala, gainera nahiko motxa da, orduta laurden, eta ez da aspergarria egiten den dokumental horietako bat, ez? Askotan dokumental bat, ez dakit, dokumental batez hitz egiten dugunean, badirudi dela gauza nahiko geldoak, gauza guztiak azaldu behar dira, ez hau da, nahiko... Ez, eskezuk hau egin didazu, eta nik hau egin nuen, eta orain nire bizitza okerrago dago, eta hola, da, bata besteari nolabiteko ikamika kontatzen dena, eta nire gaurko gomendioa hau, Netflixen dago ikusgai, Untold Chessmates, edo gazteleraz Jake al Rey. Begira, esan behar dizut, oso interesgarria dirudiela. Hori. Hoxe proposamena entzuleok, eneko kondo azaldu bezala, pixkat biferoa den dokumental bat, nolait esateko, eta tira, nire ere interesgarria egin zaidana. Chessmates edo Jake al Rey, Netflixen duzue ikusgai, barkatu, Untold Chessmates edo Jake al Rey, hori da bizenak, Netflixen ikusgai dituzuenak. Proposamen ontatik, Apple TV, Movistar Plusen, ikus dezakezuen beste batera, Cape of Fear da, gaur Imanolek dakarren proposamena. Hala da, gaur kontan ekarri dizuet telesai hau, fikziozko telesai hau, eta dago ekoitzita Steven Spielberg eta Martin Scorsese zuzendariek ekoiztutako seri bat da. Dator, 1962an Martin Scorsese berak zuzenduzun pelikula batetik, oinarritutako historio bat da, eta bertan kontatzen dena da, pixkat beldurrezko edo thriller inguruko seri hau, nun ikusten dugun familia oso perfektu baten agertzen dala gizon bat, gartzelatik atera berri dana, eta baten gauza arraroak gertatzen dienak, eta pixkanaka nik pelikula ikusi detela badakitze gertatzen den bukaeran, baino telesaian bertan ikusiko dana ze lotura duten familia honek kartzelatik atera berri den gizon honekin. Goengoz atal bakarra estrenatu da, ostiralen bertan estrenatu zen, eta beti bezala estrenatuko dute atal bat asteko. Eta egia esan, ni oso lotutan ator pelikulatik, pelikula bea bere garaian asko gustatu izaiten, eta irutzen zait adaptazio hau edo oinarritzap, nola esango litzeke? Adaptazioa? Egokitzapena. Bai, egokitzapen hau ja nahiko zaila hasten dala ze konparaketak, behintzet pelikula ikusta dauketenok edo daukegunok konparatzea oso erreza izan aldala, baino lehenengo atal hontan ja ikusten da beste nortasun bat hartu la telesaiak, kasu hontan gaiztoan papela egiten duna Javier Bardem da, eta irutzen zait, nahiko interesgarria ja bakarrik bi pelikulak edo bi proiektuak konparatzeko. Eta zentzu hortan irutzen zait, Javier Bardem aktore bezala, denok ezagutu dugu ja, eta badakigu ze aktore puskadan, eta ze personaia ezberdinetan murgiltzeko gaidan, baina iruditzen zait batez ere telesai hontan badauzkala beste
ez dakit beste herramienta batzuk isiltasunekin eta begiradekin bakarrik jolasteko. I had a good life once too. We did what we thought was right. Talk about having it all. You deserve this. Is it blood? Something's really wrong. Oh my God. What is your worst fear? You deserve this. Baus entzuleok Imanolen proposamena, entzuten ari gara, hor bardem gaizkile edo gaizto lanetan. Cape of Fear, Apple TV eta Movistar Plusen ikusgai duztuena. Bigarren proposamena. June, zure txanda? Bale, neria ez da pelikula bat bere hortan, bueno, 2 laburmetra elekarri ditut, aipatu dut atzo izan ginela bai hartzungo laburmetraien, bueno, laburmetraien lehiaketan, eta han ikusi genituenetatik 2 ekartzea pentsatu dut. Beraien artean oso ezberdinak dira, eta lehenengoa trailerra daukana da Errekazoko hortan. Ekaitz Bertizen zuzendaritzapean sortutako proiektu bat. Eta, bueno, hemen kontatzen diguna da, Josepi izeneko pertsonaiak, bere baserri bateko alabaztarrena dela, eta aita gaixo jartzen da, eta beraz aitaren lana egin behar du. Zein den lan hori, pakete bat nahiko astuna edo dena, Frantziako mugaren beste aldera pasatzea. Ondua zer da, hor dauden kontrabandistentzat askotan karabineroak izaten zirela arazo nagusia edo esango dugu, baina Josepirentzat gauak eta gauean izkutatzen diren izaki mitologikoek ere badutela garrantzia handia eta beldurra handia eragiten diotela. Dena hasten da pixka bat, hori, lamien inguruan lotuta, eta niri asko gustatu zitzaidan irudiz oso ondo egindako proiektu bat da, badakit jende gaztea aritu dela lanean, baina ekoizle lanetarako eskaken laguntza, zine eskolaren laguntza izan dute, eta horrez gain crowdfunding bat ere ireki zuten, beraz, nabari da, naiz eta gazteek sortutako proiektu bat izan, bazegoela diru iturri bat, eta bazegoela nondik tira, badaude planoak urazpian, karakterizazioak oso ondo egindakoak dira, makillajea oso ona da, eta nik, irudia bereziki oso polita da. Agertzen dira estenatokiren bat edo beste nahiko ezagunak direnak Euskal Herrian, eta hasi ziren kimuak sailean proiektatzen, eta beraien sare sozialetan sartuz gero, ikusiko duzue, ez dakit zenbat jaialditan aurkeztu dutela. Iritsi dira Brasilera, iritsi dira Mexikora, txikiagoan ere Malagan ibili dira, Galizian, Euskal Herrian noski toki askotan ikusteko aukera egonda, eta norbaitek ikusi nahiko baluz, benetan nik gomendatzen dut, 6 minutu irauten ditu laburrak, beraien sare sozialetan argitaratzen dute noiz eta non ikusteko aukera dagoen. Eta hori da nire lehenengo gomendioa, pixka bat gehiago mitologia eta historia bat kontatzen duena, fikziozko historia bat kontatzen duena. Beste aldetikan, eta trailerra ez daukagu pena bat, baina da 21 izeneko laburmetraia, agian prentxan zehar ikusiko zenuten aurreko hilabetean zehar, Helene Mengiu Larrinagaren historia kontatzen duen laburmetrail bada. Laburmetrail dokumental antzeko bat da, eta, Helene da jatorri txinatarreko barakaldar bat da, eta laburmetraiak aurkezten du, bera jaio eta egun batera abandonatu zuten, eta horrazten da kontatzen, suertez, bere gurasoek grabatutako bideoen bitartez, nolakoa izan den bere bizitza. Kontatzen du nola berak, esango nuke laburte zituenean, adoptatu zuten beste neska bat, beraz hor daude bideoak biak agertzen direnak, eta interesgarria dena da nola urtez urte kontatzen duen, urte bete daukat, hau pasada, bi urte bete ditut, eta tal. Eta urtez urte, 21 egin arte, urte bakoitzeko irain edo arrazismo puntua duten jarrerak nola jasan behar izan dituen. Badela bere aizparen inguruko galderak ea odolekoa den edo ez,
dela berak eskatu ziola amari ea 8 urterekin operatu zitzaken begiak. Borobilago izan zitzan, eta pixka bat horrelako proiektu bada. Oso polita da, niri gustatu zitzaidan, egia da, hasiera batean laburmetraiak pentsatzen dituzunean ez dezula dokumental estiloko proiektu bat espero, eta atzo egia esan irabazlea izan zen, bozka bidez saritzen da Oiartzungo metraiaken, eta publikoak bozkatzen du, eta irabazlea izan zen, jendeari asko gustatu zitzaion, eta horixe izango da nire 2 laburmetraien gomendioa, eta hoxe, ikusteko alba duzu, oso interesgarriak, egia da Helen Hemengiu Larrinagaren presentzia da bidetan eta ikusi izan dugula, hainbat hausnarketa egin dituela, zuetzaren inoiz euskaldun izango esan zioteneko zauritxoura, eta bestelakoak, zauritxo edo zauri, eta haren dokumentala ikusteko gogoz, eta errekazoko hortan, egia da trailerrak berak oso estetika ederra, eta oso lan txukunaren sentsazioa ematen digula, beraz, errekazoko hortan saretan jarraituta ere, nun ikusi eta noiz ikusi, aukera izango duzuen, jakiteko bidea topatuko duzue. Goiuri, 6 minutu. It's you or me. Venga, esan zu. Bai, seguro. Bai. Ondo. Zeleste batzuetan ni zugeratu zara. Det var hammergodt. Det lyder helvede til. Jeg tror, vi skal være glade for, at Beethoven har været død i 200 år. Ellers så var han sgu da død en gang til. Det er jo lidt den vipserede, du stikker hånden i. Hey, have you ever... Banator pixkat berriro eduki nordikoekin, kasu honetan, telesail daniar batekin. Bere bigarren denboraldiarekin datorna, 2022an abiatu zen, Danimarkan arrakasta handia lortu zuen la orkesta edo The Orchestra izeneko lan honek. Adam Pricek sortua da, nolabait Borgen izeneko beste arrakasta handiko telesail baten sortzailearen lan berria, eta Mikel Funfalse zuzendari eta gidoilari duena. Eta hemen, pixkat, The Office giroa agertzen da puntu bat komedia eta dramaren giroan, sexua, nolabait, orkestra sinfoniko baten estetika hori, baina batez ere, bi protagonista nagusi, Jeb, bera da orkestako zuzendaria, Jeb Nygren, nolabait, orkesta zuzendari ondoko edo laguntzaile lan hori hartzen duena, eta bigarren klarinetista papera duen Bo Hoxenhaven dira protagonista nagusiak. Bata da, gatazka saiesten duena zuzendaria, konplaziente xamarra, denak ondo egotea nahi duena, eta gero da Bo Hoxenhaven, bigarren klarinetista hori, badala marmarti, pixkat sincerizida, dena aurpegira esateko giro horretan, nahiko jasangaitzare gerta daitekeena, eta bien artean sortzen da olako harreman kurioso bat. Ambizioak, norberak ze sortu nahi duen, nora iritsi nahi duen, eta hau dena, esan da bezala, estetika oso ederre batean girotuta, orkesta sinfoniko batek beti ematen duelako hori ere ez, estetika oso eder bat, musika noski oso protagonista ere bai telesail honetan, eta bigarren denboraldi honetan gauza batzuk aldatzen doaz, nik bigarren denboraldia hasi berri dut, duela hilabete batzuk iritsi da filminera, filmin plataforman dituzue bi denboraldiak ikusgai, baina oinarrian telesail erresa, gure uste ondirik emango ez dizuena, bisigarriak badituena, jende guapoa, gatazkak, sexua, lan mobidak, eta orkesta sinfoniko baten, bambalina giroetan, murgiltzen den telesaila da hemen proposatzen dizuedana. The Orchestra, esan da bezala, la orkesta bezala espainolez filminera iritsitakoa, nire gaurko proposamena. Hvis du får Simon Elliott fyret, så skal jeg sørge for, at Jeppe han aldrig nogensinde hører noget om din affære. Nu har vi noget til fælles. Boller din kone også med Simon? Hvad? Nej. Nej, så tror jeg ikke, vi er noget til fælles, vel, Bo? Så hvad gør vi med Simon? Jeg har muligvis en idé til, hvordan vi kan iværksætte en vanvittig diabolsplan, hvis jeg selv skal sige det. Hvad er planen, Jeppe? Jeg har en elev om en halv time. Nå, vil du have den nu? Ja, tak. Nå, ja. Simon!
Nej, bog. Det her, det er en vanvittig alvorlig situation. Du har fået nye briller? Det er da mine briller, det der. Entzuleok hauxe gaurko azken proposamena, The Orchestra filminen ikusgai duzuen telesaia, eta azken 2 minutu hauetan Physis versus Nomosen madarikatu zure adarra kantuarekin agurtuko zaituztegu. Bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, baina bien bitartean, informazioaren txandarekin utziko zaituztegu oraintxe Naiz Irratian, Junior Romate Dibarguren, ondo joan dadeia gaurko eginkizun berrien lehen egun hau. Bai, espero. Eneko Iturbe, Imano González Gurutxaga, bihar arte? Bihar edo etzi edo dagokion arte. Etzi. Goiurez Izarandia zu bihar arte. Bihar arte. Eta zuekin Entzuleok plazar baduzuegu bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara zuekin. Naiz Irratian bigarren kafea hartzeko prest zaindu asko, animo astelenarekin, eta bihar arte. Behar bai dut joan baino lehen lotan naizenean normalean amets azken aldian bakarra da noiz bait tirokatu dudan arma bakoitza laztanka ari da zuri tani begira hostoeko roto dituzte adarrak ez uste akatik zuaitzean geratzen ez da ere edortzeko bazter aukeratzen Keep calm and bigarren kafea.